Lolo, che passa? Ma e me c'è pasitan. Pensar. Vai, claro, vai. Ai. Azken bidera ikusi ginenean, amen ikusi ginen. Bizikeretasun plazan. Egiza. Izan ziren bai, sasoi oso latzak. Euskaldun mordua kartzelan. Baldintza oso txarretan. Milaka eta milaka kilometro egiten zituzten umeak, euren maitziak ikusi alizateko. Gaizolarriak etxera ekarri ezin, eta emakumea askoz ere bakartuago eta urrunduago emakumea izateagaitik. Baina, zuei danoi esker, egin genituen giza ekintzei esker, hau dana, amets gaizto baten gelditu zan. Da ez gendun txonfa baten jarrita lortu, eh? Ez! Abenduako geta zazpian, zazpiretan, bizikidetasun plazan alkartuko gara. Argiak piztuko ditugu. Urtarriak 11an Bilbo edo Baionara. Atera bidera! Eta hau, egia bazan edo ez bazan, zar gaitezen danok euren azalian, eta tara gaitezen, bizikidetasun plazan.